Arkitektoaren gutunak baina ez zuen nahiko indar izan. Ekainaren 8an Logroñotik bidaltzen dion gutunean, Artetak aitortzen dio Bastidari amore eman duela gotzainaren aurrean. Erdi-erdian jarriko duela Ama Birjina, baina ez dela horren gaizki geratuko. Pintura primitiboan ere halaxe egiten zela eta horretan oinarrituko dela. Baina Arteta bere burua engainatu nahian zebilen. Bastidak ongi zekien ze gertatuko zen. Urriaren 2ean bukatu behar ziren lanok, baina irailaren 4ean idatzi zuen kartan etxipena nabari zaio Artetari. Zailtasunak asko dira. Marmol hautsa ez da Madrilen erabilitakoa bezain fina, eta ura ere ez du gustukoa Artetak. Azkarregi lehortzen da. Dirua ere agortzen ari zaio, eta lana bukatu baino lehen, zatiren bat kobratzeko moduan egongo den galdetzen dio Artetak Bastidari.